Ekologista martxan taldeak salaketa bat jarri zuen 2017an. Bizkaian, Jata mendian kokatutako Larrazabale zabortegi oiaren eremuan aurkitutako lindano arrastoen inguruan. 1980ko hamarkadara arte erabilgarri izan zen zabortegi hori. Egun, Jatako hondakindegiaren alboan dago bere garaian zabortegiarena zen eremua. 80.000 metro kuadroko orubia da, eta lur horien azpian 10.000 tona lindano inguru daudela uste du ekologista martxan taldeak. Kalkulu hori zuzena dela jakinarazi dio orubearen jabeak berriari. Hala dio, lur horiek alokatuta dituen Patxi Kalbetek ere. Baldo dezir, zaka, hazi goien, goiko punten-punten hazi, eta ikusiko zu oinarra bera bakatuten garenean, esplanada bat zutaz, eta esplanada zartzen dagoa lindane. Engongo dira hemen 80.000 metro kuadrado ingiru, hazi plebizta, 80.000 metro kuadrado ingiru engongo dira. Kontaminanta. Ingurua garbitu eta bertan inerten hondakindegi bat ezartzeko proiektu aurkeztu zuen Kalbetek, eta onartu egintzion Eusko Jaurlaritzak. Ordutik ordea, erakundek proiektua gauzatzeko traba jarri dizkiotela salatu du, eta geldirik dago proiektua, traba administratiboak ezin gaindituta. Eusko Jaurlaritzak 1989-tik gutxienez badu lindano isurketaren berri. Hala baiestatzen du ingurumen eta lurralde antolamendu sailaren urte hartako agiri ofizial batek. Mungiako udalak eta inguruko enpresek hondakinak bertara isuri eta zu ematen zietela dio agiriak. Lindano isurketa esplizituki aipatzen du. Edonola ere, eremua garbitzeko eta kutsadurari aurre egiteko neurririk ez du hartu Jaurlaritzak. Mungiako udala egin du egoeraren erantzule eta ingurua lehengoratzeko eta garbitzeko neurriak hartzeko eskatu dio hainbatetan. 30.000 metro kuadro inguru daude lindano eskutsatuta egun, ekologisten eta orubearen errentariaren arabera. Barakaldo eta Erandioko bi fabriketan ekoitzitakoa da lindanoa, pestizida moduan erabiltzeko. Kontroli gabe isuri zen garai hartan, Bizkaiko eta Euskal Herriko hainbat tokitan. Eukalipto basoen azpian dago lindano kantitate gehiena, baina ageriago ere aurki daiteke, Jata mendian bertan. Plastikozko hesi batek haren presentziaren berri ematen du orubera ematen duen sarreretako batean. Ertzaintza jarri zuen hesia, ekologista martxanek jarritako salaketaren ondoren. Lindanoa duen ontzi txiki bat ere aurki daiteke hesiaren alboan, ekologiste jarrita. Orain gutxira arte ez da oztoporik egon hesia pasatzeko, baina berriki eremua hobeto hesitzeko lanean hasi dira Mungiako udaleko langileak. Zabortegi zaharretik ia ikus daiteke inoiz abian jarri gabeko Lemoizko zentral nuklearra. Urbietako urtegira ematen dute kutsatutako eremutik jausten diren bi errekak. Zentral nuklearraren garaian eraiki zuten Urbietako urtegia, erreaktoreak osteko sistemaren parte izateko helburuz. Bertako urak izan dezakeen kutsadura mailaz ere ohartarazi dute ekologistek, eta baita inguruko baserritarrek ere. Hala baiestatzen du uraren Euskal Agentziaren azken azterketak. Lindanoa aurkitu dute uretan. Urbietako urtegiko ura kutsatuta egon daiteke, itsasotik metro gutxira.